Bueno, ba, egunon. Aia. Kaixo, eguerdion. Apa, Bueno, guardion. azkenengo jardunaldixe izan da, ez dut aldatuko, eta nire lehenengo galdera betikoa. Izango da, zelan da taldia, animoz, fisikoki, zelan zaoziez, bueno, paso honetan, ez dakit, denboraldixa gehiago luzatzen badazkenian zu jokatu beharko zu. Bai, egia da, ze adibidez, Banek Bartzelonaren kontrako partiduan kolpe gogorra jaso zuen orkatilan, partidua amaitu zuen, baina, bueno, partidu ostean oso handituta zeukan eta ez du bidaiatuko. Orduan, bueno, beste baja bat daukagu, baina, bueno, esan bezala, soilik partidu bat gelditzen da, eta hori, jokalariak ere mentalizatuta daude. Zelan motibatzen zaio taldiari hain denboraldi luze baten amaieran jadan erabakita da honean azkenengo partidua jokatzeko? Baitu, partidua jokatu behar da. Orduan nik esaten diedana da, azkenean esfortzua bardina dela. Urten eta partidu on bat egiten alegin du, eta urten eta partidua edo denbora pasa daitela itxaroten, esfortzua egin behar da. Korrika egin behar dozue, azkenean kolpea jaso aldo zuez, orduen, esfortzua berdina danez, nik uste ez dala bardina oporretara sentsazio honekin joatea edo sentsazio txarrekin, ez? Adibidez, Sevillan kontrako partiduan sentsazio oso honekin bukatu genuen, bai emaitza aldetik, bai joko aldetik, eta jokalariak ere nik uste asko disfrutatu zutela, eta bueno, ja datorren urtean jarraituko ez duten jokalarientzat ere, nik uste polita izango zala partidu borobil bat egitea, ez? Orduan, horrela legintzen nazni apur bat, taldea motibatzen edo, azkenean esfortzua bardina izan da, bueno, nik uste guztiontzat izango zala posgarria, denboraldi oso gogor baten amaieran, bueno, sentsazio honekin joatea. Imaginatzen dut, gazteen aportazioa, motivazio alde horretatik garrantzitsua izango dela, ez bakarrik jokoan, ez? Azkenean debutatzeko aukera aukitzia, batzu ja debutatu dabela, lehen taldearekin minutuak eukitzeko aukera izatia, motivazio alde horretatik igual errezagoa izango da lantzia, ez? Bai, nik uste bigarren taldeko jokalariak freskotasun hori eman diotela taldeari, ez? Bai hasiera batean, bueno, pare bat jokalari izan zutela aukera, bueno, jokoan parte hartzeko eta taldeari unerik latzenean laguntzeko, nik uste mentalki bigarren taldekoak, lehenengo taldekoak baino hobeto zeudela, ez zeukatelako karga edo motxila hori gainean, eta orain azken txanpan, jokalari berriak ere etorri dira, eta azkenean ikusten zaie, ez, eurentzako ja motivazio bat da, lehenengo taldeko jokalariekin entrenatzea soilik. Orduan hori ikusten da, ez, eta zentzu horretan ere, parte hartu dutenean ere, euren errendimendua ona izan da. Orduan, nik uste haiek ere lagundu gaituztela, lehenengo taldeko jokalariek ere oso ondo hartu dituzte jokalari gazteak, eurei ere asko lagundu diete, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela, ez? Alde batetik bestera laguntza egotea, eta bestetik haien ganako laguntza ere oso garrantzitsua da. Guzti hori kontutan hartuta, neke alde batetik, gazten ilusioa, denboraldi luze honen amaiera dala, aurkaritzaia bigarren mailara joango dala dakiela, guzti hori kontutan hartuta, ze partidu mota espero duzu, Bixar? Jo, ez dakit, ez? Nik itxienez espero dodana da, guk partido serio bat egitea, ez? Defentsiboki bueno, ordenatuta egotea, talde sendoa izatea, eta erasoan, bai Sevillaren kontrako, batez ere Sevillaren kontrako lasaitasun hori, vertikaltasun hori, ausardia hori eukitzea, ez?
Hori gure taldetik, gero aurkaria, eske ez dakit zelan dauden. Nik uste haiek ere, naiz eta datorren urtean bigarren mailara, aurten jaitsi dira, datorren urtean bigarren mailan egon, nik uste haiek ere denboraldia era on batean bukatu nahi izango dutela, ez? Baina egia da, mentalki azkenean, jaitsi den talde bat oso ondo ez dala egongo, baina Abegondon da, niri ilusioa egiten dit Abegondora joatea, ez naiz inoiz egon, eta nik gustoko dudan talde bat da, eta niri ilusioa egiten dit instalazio horietan debutatzea, eta haiek ere nahi izango dute etxean partidu on batekin bukatu, ez? Orduan, nik ez dut uste erraza izango danik partidua, nik uste parekatuta egongo dala, eta argi daukadana da guk partidu on bat egin beharko dugula irabazteko. Vale. Eta nire azkenengo galdera pixka baina datorren denboraldira begira, ze konturatu baino lehen ezin beharko sarien lanian berriro, gezurra badirudi, azken egun hauetan, ja ezagutu ditugu albiste batzu, Andrea de la Navalen renovazioa, jokalari batzu badoia zela, ondio jokalari batzuen etorkizuna argitzear dago, kasu batzuetan jokalari oso garrantzitsuetaz hitz egiten ari gara, ez dakiz horregatu baleiken, ze prebizioak dituzun, espero baduzu talia asko aldatzia, ez dakiz zer esan baleiken horri buruz. Argi dau nik informazio gehiago daukadala, baina badakizu ezin dudala esan. Nik uste astelehenetik aurrera jakingo direla berri guztiak, eta klubak argitaratuko dituela. Aldaketak egongo dira taldean, egia da ez dela pilo bat aldatuko taldea, baina bai aldaketa batzuk egongo dira. Vale, eskerrik asko, izan guztia, sorte hon, amaitzeko. Eta disfrutatu korrak. Mila esker. Vale, eskerrik asko, Amaia. Agur.